Bueno, hemen ikusten duzu funtzio nagusia sinua dela. Beraz, identifikatzen badugu hau gurekin, gure funtzioa sinu u izango litzateke eta lege honen bidez egingo genduke bere deribatua. Hau da, deribatzeko ipini behar duguna da u', hau da, u hori deribatu behar dugu, da ikusten duzu direla 2x ken 5 gehi 0. Gai bi dira, beraz, parentesi artean sartzen ditugu gai biak, eta orain, etorriko litzateke, kosinu u, hau da, kosinu x karratu ken 5x gehi 7. Ezin dira eragiketa gehiago egin, beraz, bukatuta dago. Bueno, ikusten duzu hemen funtzioa hasiera baten erroketa moduan dator. Baina gero, funtzio hori berreketa moduan deribatzen dugu lege hau erabiltzeko. Bueno, orduan idatzi dugu funtzioa beste modu honetara, hemen agertzen den moduan. Eta orduan hasten gara deribatzen erregela horrek esaten duenaren arabera. I' izango da konstantea, konstante hori k berretzailean agertzen dena, bieren, bider, eta orain berreketa idazten dugu barriro, baina orain berretzaileari bat kentzen diogu, eta gero deribatzen dugu oinarrian dagoen funtzioa. 5x gehi 3. Zuzenian ipintzezakegu bere deribatua 5 dala, baina, pauso guztiak hemen ipintzeragoaz, 5x gehi 3 hemen geratzen da. Berretuta, bieren ken bat, minus bat eren da, eta deribatua 5x gehi 3-rena. 5 gehi 0. Gehi bakarra denez, ez dugu parenteseri jarriko. Bueno, orduan orain, segitzen dugu, 2 bider 5 geratuko da 10 zenbakitzailean, eta izendatzailean geratuko da 3, eta orain berreketa hori, berretzaile positibo bihurtuz izendatzailean idazten dugunean, geratzen da 10 zati 3, eta hemen ja erroketa ipintzen dugu. 5x gehi 3 ber bat, baina errotzailea 3 izan da.